Asturian dugun arazo handinetako bat etxe bizitzarena dela. Euskal Herriko herri gehienetan ohiko den arazo hau, gure herrian dauden zenbait egoera zehatzek areagotu egiten dute. Etxe bizitza librearen eskaintza mugatua, batez ere alokairurako. Etxe bizitza publikorik ez izatea. Ia 30 urtetan ez da etxe bizitza publikoren eskaintzarik egin. Busturiak ez dauka bere hiri antolamentuko plan orokorra onartuta. Hainbat hamarkadetako izapideen ondoren, indarrean dagoen hirigintza araudia 80ko hamarkadan onartu zen, beraz, gehiena ezin da aplikatu. Busturian dauden etxe bizitza kopuruaren erdia ez da haien jabeen etxe bizitza nagusia. Busturiko etxe bizitzak zaharrak dira. Bataz besteko antzinatasuna 58 urtekoa da, eta askok gutxi gora bera, eren batek ez dute igogailurik ez da kalefakziorik ere. Eskualde turistiko baten erdian dago Busturia, eta horrek ere eragina dauka etxe bizitzaren arazoan. Gero eta gehiago dira ohiko bizilekua izan beharrean turistei alokatzeko erabiltzen diren etxe bizitzak. Esandako guztiak agerian uzten du EAJaren udal gobernuak ez duela, ez iniziatiba politikorik, ez da egoera hau aldatzeko beharrezkoa den borondaterik. Etxe bizitzaren arloan udal gobernutik ezer gutxi egin daiteke, haren aitzakapean, urtea joaten uzten ari dira. Eta bitartean, busturitarren belaunaldi askok maletak egitera behartuta daude. Maletak egin eta gure herritik kanpora konponbidea bilatzera behartuta ikusi dute euren burua. Gu, EH Bildun, ez gara gutxi egin daiteken horren atzean eskutatzen. Oposizioan egonda ere, gure erantzunkizuna hartzen dugu. Guk bai ditugula gogoak eta ideiak arazo larri honi konponbideak bilakatzeko. Herritarren zama arintzen saiatzeko. Horiei denei aurre egiteko eta konponbideak eskaintzeko asmotan, Busturiko EH Bilduk hurrengo ekimenak martxan ipin ditzala eskatzen dio udalari. Bat, aporen tramitazioa berehala has dezala eskatzen diogu udal gobernuari. Etxe bizitzako eskumen guztiak udalen esku ez badaude ere, udal plangintza oinarrizko tresna da ezer egiten hasteko. Hirigintza plangintzari gabeko egoera hau ezin daiteke gehiago luzatu. Busturiko herritarrak entzuteko prozesu parte hartzaile bat hastea, beren nahiak eta beharrak adierazi ahal izan ditzaten. Busturiko herritarrak aspaldian albo batera utzita dagoen presapeko proiektuari berriro heldu behar zaio. Eusko Jaurlaritzarekin eta etxebiderekin harremanetan jarri behar da berriro udala, proiektu aztertu eta moldatzeko. Denok dakigu lehengo proiektu zaharra 80 etxe bizitza eraiki behar zituena ez dela bideragarria gaur egun. Baina Eusko Jaurlaritzak bere konpromisoak bete behar du, horretarako eman zitzaizkion eta presapeko lurrak. Gure ustez, alokairu sozialeko 25 edo 30 etxe bizitza inguru erabaikitzeko proiektu batek asko arinduko luke Busturiak daukan etxe bizitzaren arazoa, eta hori lortze aldera saiatu behar da udala. Laugarrena, etxe bizitza hutsen errolda egitea. Errealitatearen diagnostiko egokia egin ahal izateko, etxe bizitza hutsen alokairea sustatzeko, neurri fiskalen aplikazioa ahalbidetzeko, edota beste motatako neurriak hartzea komenigarria den aztertzeko. Errolda hau egiteko aporen tramitazioa aprobetxa daiteke, plangintzaren lehenengo fasea udalerriaren diagnostiko bat egitea izaten baita. 5. Etxe bizitza hutsen errekargo aktibatzea. Ondasun, higiezin gaineko zergaren udal ordenantzak, etxe hutsen gaineko errekargoa berehala ezartzea aurrikusten du, baina orain arte ez da aplikatu. Etxe bizitza hutsen errolda eginda dagoen momentuan bertan, errekargoa aplikatzen hasiko denaren konpromisoa eskatzen diogu udal gobernuari. 6. Etxe bizitza hutsen gaineko kanona ezartzeko aukera aztertzea. 7. Busturiko etxe bizitza turistikoen kopurua eta egoera aztertzea, eta etxe bizitza mota horiek mugatuko dituen araudia onartzea. Ez dezagun itxaron negozio horiek kontrolik gabeko arazo bihurtu arte, inguruko udalerrietan gertatzen ari den bezala. 8. Lehendik dauden eta lizentzia duten etxe bizitza turistikoek araudi osoa betetzen dutela kontrolatzea eta ziurtatzea.
9. Udelak 2 etxe bizitza ditu utzik, Larragon bata eta San Bartolome auzoan bestea. Aspaldian daude utzik, berriro alokatu ahal izateko konponketak behar dituztelakoan. Gehiago luzatu gabe 2 etxe bizitza horietan beharrezkoak diren konponketa lanak egin beharko lituzke udalak, lehiaketa publiko baten bidez alokairuan eman ahal izateko. 10. Busturik ondare den agarre baserriari erabilera eman behar zaio. Ezer egin ezean betiko galduko baita. Oso eraikin garrantzitsua da busturirako eta gauza anitzerako erabil daiteke. Udalak hausnarketa prozesu parte hartzaile bat jarri behar du abian, txostenak eta aholkuak eskatu eta eraikinaren helburua erabaki. 11. Baserri handiek etxebizitza 2 baino gehiago eduki dezaten ahalbidetzeko bereizketak erraztea, alde neurrian. Askotan, bere volumen handiagatik jabeek ezin dituzte baserriak birgaitu edo egokitu, eta urtetik urtera hondatzen ikusten ditugu. Gure ustez, ondare historiko eta arkitektonikoaren galera hori ekiditen saiatu behar da udala. 12. Eusko Jaurlaritzak eta beste erakunde batzuek etxebizitzen irisgarritasuna edo energia eraginkortasuna hobetzeko ematen dituzten diru laguntzak, baina herritarrek zailtasunak dituzte askotan horiek eskuratzeko. Horretan, udalak laguntza emanaldie, deialdiak argitaratzen direnean informazioa zabalduz eta tramitazioan erreztasunek emanez. 13. Alokairu biguna oinarrizko zerbitzuetarako. Herrian bertan dendak eta negozioak egotea garrantzitsua da biztanleentzat. Udalak merkataritza lokalen jabe izatekoan lehiaketa publikoaren bidez alokairuan ematearen aukera aztertu beharko litzateke. Bizilagunentzat lagungarria diren negozioak irekitzea erreztako xedez. Eta 14. amaitzeko, egoera ekonomiko larrian dauden herritarren ohiko bizileku etxe bizitzak eraberritzeko zerga eta tasen hobariak sortzeko aukera aztertzea. Hauek dira Busturiko EH Bildutik udalean aurkeztuko ditugun 14 proposamenak etxe bizitzaren arazoa konpontze aldera. Etxe bizitza behar